Gai honetan ikusiko dugun azkeneko puntua posgarrena da, deskolonizazioa edo imperio kolonialen amaiera. Hau, bigarren mundu gerraren amaierak eta 20. mendeko bigarren erdiak, Europako potentzia nagusiak mende batez mantendu zuten orden imperialaren erorketa ekarri zuen. Hau gertatzeko hainbat arrazoi eman ziren batzuk herrialderen barnean, eta hauek barne faktoreak dira, adibidez, herrialdeen barneko sentimendu nazionalistaren indartzeak, hainbat pertsonaiak indartuta, haien artean Gandhi hor eskubian eta goialdean daukaguna, edo Ho Chi Minh behan daukaguna, eta beste batzuen artean Sukarno eta Lumumba adibidez. Bestetik ideologia berriak zabaldu ziren herrialde hauetan, batetik liberalismoa eta bestetik komunismoa batez be, eta bestetik biztanleriak eta hazkunde demografikoak ekarri zuen tokiko eliteen sendotzea, eta baita ere independentzia aldarrikapenak. Bestetik herrialde kanpotik eman ziren beste faktore batzuk zeintzuk izan ziren, alde batetik bigarren mundu gerrak Europako nagusitasunaren amaiera ekarri zuen, hau da Europa ja esen munduko nagusitasunaren menpe, ez zegoen munduko nagusitasunaren menpe, eta Estatu Batuak eta Sobietar Batasuna bilakatu ziren superpotentzia nagusiak, ezta? Bestetik, Nazio Batuen erakunde hau, 1945ean sorturikoa bigarren mundu gerraren ostean, autodeterminazio eskubidea bermatzen zuen, eta azkenik gerra hotzaren garaiak lehia ideologikoak zer sortu zuen, superpotentzia hauek, hainbat herrialdeen independentzia mugimenduak babestu zituztela, zertarako, bertan, nolabaiteko eragina lortu ahal izateko. Non eman zen batez be deskolonizazio prozesu hau? Europak bere koloniak zituen lekuetan batez be, Afrika eta Asian. Kasu batzuetan, bakezkoa izan zen prozesua, adibidez India edo Pakistan, non herrialdeak eta beren koloniak nolabaiteko akordio batzuetara ailegatu zen, eta beste batzuetan guda zibilak ere egon ziren, eta bortitzak izan ziren. Aipatu ditzazkegun ondorioak zeintzuk dira, askotan, naiz eta autodeterminazio prozesuan independentzia politikoa lortu, ekonomikoki ez zirela independente bihurtu kolonia eta herrialde berri hauek. Eta mendebaldeko potentzien mendekotasuna guztiz ere mantendu zela. Beste ondorio batzuk, askotan, bortitzak edo prozesu bortitzak izan zen lekuetan batez ere, ez egonkortasun politikoa, pobrezia eta krisi sanitarioak eta humanitarioak eman zirela. Eta, bestetik, atera dezakegun ondorio argiena zer da, Europaren imperialismoaren amaiera eman zela. Deskolonizazioak Europaren imperialismoaren amaiera ekarri zuela, baina independentzia berriek zailtasun ekonomiko eta politikoak handiak izan zituztela honez geroztik. Hemen daukagu Afrikaren mapa, non ikusten dugun zein herrialdetan eman ziren deskolonizazioak. Urdinez dauzkagu Frantziak zeuzkan koloniak eta bertan agertzen dira zein urtetan lortu zuten independentzia herrialde hauek. Adibidez, iparraldean Argelia daukagu 1972an lortu zuela beren independentzia, eta beste lekuetan, adibidez Gorriz, Inglaterrak edo Erresuma Batuak zeuzkaten herrialdeen independentziak dauzkagu, eta beste hainbat. Ikusten dugunez, Europako potentziek ia Afrika guztia menderatzen zuten aurreko mendean. Bestetik, baita ere Asian eman ziren beste deskolonizazio prozesuak, Afrika baino aurretik eman ziren gehienak. India, 1997an Erresuma Batuetatik independentzia hartu zuen, eta geroago ekialderago dauzkagun beste herrialde batzuk, esaterako Vietnam edo Laos.